Ulertezina egiten zaigu, ikuspegi politikotik zein humanitariotik, gobernuak Aita Mariri itsasoratzeko agindurik edo baimenik ez ematea. Eta modu berean Open Arms barkua ere Bartzelonan blokeatuta izatea. Kontutan izan da zein duten egiteko nagusia, Mediterraneoan egunero etorkizun hobeago bat lortzeko bizitza arriskuan jartzen duten pertsona horien bizitza salbatzea, ulertezina egiten zaigu gobernuak oztopoak jartzea. Eta gure buruari galdetzen diogu, zenbat bizitza salbatuko zituzten itsasoratzeko aukera izan balute. Horregatik uste dugu gobernuaren agerraldia urgentea dela eta horregaitik egin dugu eskaria, eta hain zuzen ere agerraldi horretan bere jarrera onartezina egiten zaigula salatu nahi dugu, eskatu nahi diogu behingoz baimenak eman ditzala eta garbi adierazi nahi diogu gobernuari, guk lekukoak nahi ditugula Mediterraneoan, ONG-ak nahi ditugula lanean, Europar Batasunak egiten ez duen eta itxuraz egin nahi ez duen hori egiteko. Bizitzak salbatu alegia. Uste dugu urgentea dela, premiazkoa dela eta ezin dela dagoeneko denbora gehiago luzatu bi untzi hauek itsasoratzea.